Bueno, lehenengo balorazioa da poza, guk pozarren hartu dugu udalak hartutako erabaki hau. Izan ere, 20 urte luze, 17 eskoletan baino, 17 eskoletan solik bitan euskara eskaini delako, eta orduan oraingo egoera honetan, bai Donibanen eta bai Printziaren Harresian ere, euskaraz matrikulatzeko aukera izan dute guraso horiek. Orduan, ba, pentsa 20 urte hauetan jendea eta gurasoak nola ibili diren, alde batetik bertzera eraman bazituzten beraien umeak, edo beraien auzoan mantentzen bazuten, ba, hizkuntza eskubideak urratuak zituzten, ez? Eta bereziki gaurko egunean, ba, gogoan dugu egun urte hauetan borrokatu diren guraso hoiek guztiak, hoiek txalotu nahi ditugu, hoiek zoriondu nahi ditugu, eta uste dugu, ba, gaurko egunarekin ere lanean jarraitzeko, ba, ba, gogoa eta grina eta indarra sartzen zaigula. Ez dira bete, lehen esan duen bezala, ba, oso pozik gaude, bi aurreskola gehiago izanen ditugulako heldu den ikasturtean, eta plaza gehiago, baina guk hau ulertzen dugu lehen pauso bezala. Gure aldarria aspalditik izan da, auzo guztietan euskarazko aurreskolak nahi ditugula. Eta hori betetzetik oraindik asko falta da. Beraz, ba, burrukan segituko dugu eta jendeari eskatzen dugu orain arte bezala indartsu eta gogotsu segitzeko lanean, ba, gure helburu hori erdietsi arte, auzo guztietan aurreskolak euskaraz.